Ez du ematen 7 urtetako festivala danik Bilboko Mendifilm Festivala. Itxura baten festival sendotua eta egonkortua ematen du, eta aurten hori esan eta egin nahi dugu. Beraz, sekulako programazioa prestatu dugu eta ahalegin hortan jarraitzen dugu oraindik ere. Bilboko Mendifilm Festivalen ez da dena eskalada, alpinismoa edo eskia. Patagonian kaiakekin egindako abentura iritsi zaigu 3 donostiarren eskutik. Gazteak eta ikusentzunezkoen munduan hasi berriak izanagatik, ez dira atzean gelditu Caminos de Agua pelikulako protagonista eta egileak. Mikel Sarasola, Xabier Rolano eta Aitor Goikoetxearen filma sekzio ofizialean lehiatzeko hautatua izan baita, kirola eta abentura sailean. Ni egon nintzen lehenago Patagonian bizitzen, han lanian egon nintzelako, eta doan ikusi nunan zeudela aukera asko piraguan zerbait egiteko, ez? Da toki bat oso esploratzeke dagoena bendikan. Eta hozten, 600 kilometro kaiakean, eta nahiko abentura ez derrina, eta erakargarri azken finean. Azkenan gorban egiten duguna da hori, kotxea hartu edo nonbait puntu batera joan, aktibitatea egin eta etxera bueltatu, eta honen desberdintasun nagusia da, zirela hainbat egun jarraian, nun piraguazen gure medioa eta abentura hori. Ya me voy porque el río está creciendo a toda hostia. Qué matar. Eta reperkusio pixka gehiago emateko eta hola, pentsatu genuen, grabatzea ondo ongo litzatekeela, kontatzeko benetan zer gertatzen da nor barruan, zer da nolako espedizioa bizitzea, eta gero gure kirola ezagutzera ematera, zen azkenean da kirol bat, kanpuan gehiago ezagutzen den arren, Euskadi mailan eta Espainia mailan oso gutxi ezagutzen den kirol bada, ez? Txikidatik beti gogo horiek ez grabatzeko eta da. Eta ordan esperientziaren bitatez, jungea hobetzen pixkanaka, aurten itxi geran puntura arte ez. Bai aurten saiatu gara gauzako hobeto egiten, akzesorio berriak erosten kamaretan. Baina daukagu materiala da gure ekonomiak ematen diguna ere, ez? Ez daukagu kamera profesionalik, amateurrak, bai reflex batzuk, Canon batzuk nahiko onak, gero GoProak, baina ez gauza asko gehiago, ez? Eta azkenean horrekin egin behar dugu aldeguna. Eta gero editatzen eta horrela ere, ikasi behar izan dugu guk, ezkenean dira orduak sartu, eta ikusi ere asko besteek zeite duten, zuk olako zerbait egiteko. Ez da bakarrik kirolaren parte hori edo arrongitearen parte hori, baizik eta gure esperientzia eta kontatuz ere. Bai saiatu ginen kontatzen, egunez egun gola sentitzen ginen pixka bat, gola ikusten genuen gurengo gunean gola ziren eta bar, zein zen gure ideia bizinakat. Egun batian, egon ginen glaziarren artean toki oso berezi batian, ez dela jenderik pasa hortikan ez dakit. Urte asko, ez? Fango ginen bakarra hortikan ibili gineana, gaina piraguan bakarri saltu zaitezke, zen ez dago horrea iristeko ez daukerarik. Eta justo grabatu genuen bere kamarita horrekin, toma batzuko raizber artian eta no seke, eta bakarri geneukan hori. Eta justo tokatutzean nire GoProa ateratza eta blokatu zitzaidan. Aterako dut, etorri Miken ere gana, baina olatu batzukin honeaino, aizkiston aitzarekin, eta horren atera behar izan nuen GoProa eta horako bat egin zuen, eta GoProa uretara. Eta izan zen niretzako momentu nahiko kritikoa. Guztia zen amorrua, ez? Azkenean, kamarak, imagin guztia, eta bat etorri zaigun dena burura. Interesgarria da ikustea bakoitzaren erreakzioa egora hauetan. Abentura asko aldatzen da, grabatzen baduzu ez baduzu grabatzen. Azkenean, zu baldin batzuat bakarrik abentura egitea, zentratzen beste gauza batzutan, asko azkarrago jun. Zen azkenean gu grabatu nahi genunez, momentu batzutan ikusten gu ze tokia, ze paisaia, piraguatik atea, eta igo behar duzu horko mendi hori, hartu nazulako toma hori goitikan, ez? Eta daukazu helikoptero horik, eta daukazu ez, Argi nagoena, motibatu egon bartzera. Ez baldin bazaude motibatua, bukatuko duzu kamera guztiak gordetzen, eta zure satisfazio pertsonala bakarrik bilatzen. Egia da, Mikel esaten duen bezala, lan pila bat dela, egunean bertan, eta gero postprodukzioa edo ondorengoa ere. Argazkiak ateatzea ondoago, artikuluak idaztea ondoago, baina hau da, benetan pelikula bat egin da, zu benetan bizi dezakezu besteek egin dutena, ez? Igual gurearekin hasten da, igual animatzen beste gure kirol inguruko beste proiektuak eta igual euki ezakete bere tokia ere bai horrelako festival batean, ez? Hasieratik izenburuagatik gutxienez, ez dezula ikusten kabide auki dezakenik, ez? Baina denak ez dira baliabide gutxirekin egindako proiektu xumeak. Maila guztietako lanak aurkeztu dituzte Mendifilm Festivalen, baita aurrekontu handiko proiektuak ere. Nik urtean nahi egon zen kaskada, kristona izan zera, baina, karo, kaskada zukan kriston presupuesto bat. Jende profesionalak gratutako pelikula bat zen, eta notatzen zen kriston tomak hartu zutela, Mexikoko salto batean. Eta, bueno, azken fian, nik esan dizut.
gurea izan da presupuesto bajo zero, baina bueno, noiztenka ateratzen dira pelikulak, egia esan, geroz eta gehiago ateratzea, hobeto izango litzatekeela bai guztentzako. Zen guk hau egin dugu Patagoniakoa, baina Patagoniakoa da beste 1000 proiektuen artean aukeratu duguna. Eta hori nola lortzen da, azkenean reperkusioa izan da, jendeak ikusten du badaki zer den, eta hurrengotarako igual laguntza gehiago lortu dezakezu, ez? Mikel, Xabier eta Aitor ikusle izan dira urtetan eta aurten ere, aretoko eserlekuetatik disfrutatuko dute festivalaz. Gu gara joango gara nik uste ostiraletik igandera, gure pelikula larun batean aurkezten dugulako, eta bueno, nik uste ostiraletik igandera joango gara egunero pelikula guztietik ikusten, ideia gehiago lortzeko eta motibatzeko gehiago, ez, hurrengo urterako. Gu badakigu zeiten dugun, piragua munduan zer egiten den, baina kanpoan zer egiten dituzten, gauzak egiten dituzten, ez dago, bueno, ezagutzen dugu, ikusi dugulako bilatzuk interneten eta hola, baina pelikula onak ikustea eta benetan proiektu guztiak nolakoak izan dian eta dena, polita izango da. Ni daukat pelikula kriston gogoa azatera ikusteko, dara Balea Pricing hau. Eta ni daukat gogo asko, beste pelikula euskaldunak ikusteko, azkenean Pau Anaie gilatin egin zutena. Iñurrategi, Vallejo Zabaltzak egin zuten ere Pai Jupikean, niretzako da aurten egin den gauza politenetako bat. Hori hemengoak, ez, gero Kilian Jornetena, azkenean deno gaudela txundituta tipoak egiten dituen gauzekin. Orain arte pelikulak oro har mendian alpinismo, eskia eta aktibidadeetan zentratutako pelikulak izan dira. Aurtengo peliku askoren subjekta edo gaia haratago doa, naturari begiratzen diotelako, bai ingurumenari eta zentzu horretatik oso dokumental oso onak eta galdu ezin direnak.